ekonomista bat naiz, eta administrazio eta finantzako goi mailako ziklo bat bukatzen ari naiz. DBH hasi nuenean, izan ditut ekonomiak gustoko eta, arlo batean zentratu naiz, ekonomia izan da. Batxilergoa kurtsatu nuenean ere ekonomia eta administrazioetatik joan naiz, eta batxilergoa bukatu nuenean, aukera hau sortatu zitzaidan, administrazio eta finantzako goi mailako ziklo bat kurtsatzeko, eta egia esan oso gustora nago kurtsoarekin. Egia da lehenengo mailan ikuspen orokor bat ematen dela kurtsoari buruz, baina bigarren kurtsoan gehiago finantzetan, kontabilitatean eta murgiltzen gara, eta horrek arreta handia ditu nau. Beste gauza bat baloratzen dudana da, zu etorkizunean lanera joaten zeanean hortan zentratzen diela, ez dela hain teorikoa, errealitetako bizitzara egokitzen direla. Nirik pertsonalki finantzetako arloa gustatzen zait, aurten bigarren mailan gehiago zentratu garelako arlo horretan, eta arreta gehien deitzen didan arloa da. Eta, praktika bukatu ondoren gustatuko litzaidake asesoriaren batean, edo horrelako tipo enpresa horretako batean murgiltzea eta bertan lanean jardutea.